beteko les daiko zu hor gai ordena. La puntu de gusto, hortik aparte, uste beste irumozino eta adierazpen instituzional badauzela. Bueno, bengo dugu beteko les, hasi era mongutzaku. Bimie eta malauko urtarriaren 29an izandako batzarari dagokion akta onartzea. Beti izaten da moduen, zeo zer aldatzeko, gehitzeko, kentzeko. Horren, onartutzat emoten da akta hau. Bigarren puntua, Astra Gernikentzako elkarteak eta Gernika Lumoko udalaren arteko lankidetza eta lagapen hitzarmena onartzeko kulturako zinegotzi arduradunaren proposamena. Proposamena da, bueno, Astra Gernikentzako elkarteak eta Gernika Lumoko udalaren artean sinatu beharreko lankidetza eta lagapen hitzarmena onartzea eta alkate udalburua den Jose Mari Gorroño jaunari almena emotea, Astra Gernikentzako elkarteak eta Gernika Lumoko udalaren artean sinatu beharreko lankidetza eta lagapen hitzarmen hau eta behar direna gainerako agiri guztiak sinatzeko. Bai, bueno, Astrako hitzarmena dakigu moduen Astra eraikine udalana da, baina gestioa elkarte batek egiten deu, Astra koordinadoriek, eta hitzarmen batean da, lagapen hitzarmen bat, eurekin berbain je, Astra batzordien, danakin adostuniko hitzarmena da, eta hori, ba, guretzate esan aberasgarri zedala olako talde batek herrizeneko mugimendua dekon ba, elkarti eta Astra egoten diren ekimen guztizek eitzien da bezalako, eta hitzarmen honetan eurekin adostute daudana, partidu guztizekin eta orduen hori, beste zebez. Bai, nik aportazioa pasatu maio lehen be, esan aporbete nahiarrak izan dauen abe bai, gu udaletze moduan eta alderdi politiko desberdina gauz Astra batzordean be bai, organigrama horretan Astra proiektuan bada batzorde bat hor udaletze eta Astrakoen arteko harremanak izateko eta bueno, horren bitartez ba, jarraipena egiten zagu proiektuari eta bueno, hor eztabaidatzeko aukera eduki dugu sinatuko den konbenioa edo onartuko den konbenioa nahiz eta bueno, guk hor gauza batzuk adierazi be bai ezta eta ez diez garrantzi handiko gauzak, baina, bueno, guretzat testua, ba, igual puntu batzutan, ba, hobetzeko modukoa izan da, eh? Batez bezarreran, bunkerra den zera erabilera, eta modu batera, lagapena zenbat denporara itzen den, ez da? Bueno, baina, holan, zehaztasunak alde batera itxita, orokorrean balorazio positiboa itzen dugu, aldeko botoa emango dugu, baina hor esan gendu moduan batzordean gauza batzu geratzen diezu nino eurekin lantzeko, ez da, urte bateko esperientzia dau, eta hor sortu direnak, ba, esate baterako taberna bat dau, hori legalizatu beharko da, gero zelan ustartu umeen erabilera espazio fizikoarena, ba, taberna bat egotiegaz hor, bueno, hori be lantzeko dau, eta guretzat premiazkoa dana da ja erabiltze zera, dekretua eskuratzea edo lizentzia apertura, ezta. Hori onino pendiente geratzen da, baina balorazio orokorra positiboa da, eta, bueno, bai esko botan. Bueno, horrezan, batzordien geratu ginen moduen hitzarmena zabalik dauela, egunen batean edo ba, pentsete madan beste zeo zer sartu bidala, ba, Astra batzordi batzen joango garelez, ba, sartungo doguz, eta gero hori beste lizentzizena aurreko horbe bai esan gendun, eurek aurkeztute dekie, bulegoan dau, begitzen dauz, guk imagineten dugu da, pentseten dugu da, bueno, sinesten dugu,
ondoengo da bela eta ondo itzen da bizela da bizena, orduen deko gunien beste sozer Astra batzordien aztertuko dugu. Bueno, bosketara pasako da orduen, puntu hau, itxarmen honen aldekoak, hau batez onartzen da. Adierazpen instituzionala, berdintasunerako udal zerbitzutik, martxoaren 8 emakumen nazioarteko eguna dela eta. Bueno, ba, urtero legez data hauetan adierazpen instituzionala daukagu martxoak 8 emakume nazioarteko egunagatik. Martxoak 8 emakume nazioarteko eguna, nazioarteko komunitateak adostutako data da. Ekimen honen helburua hauxe da, aintzat hartzea emakumeen elkarte mugimenduak eta mugimendu feministak, zein emakume eta gizonen mugimenduak berdintasuna lortzeko asmoz egindako lana. Martxoaren 8 dela eta, emakume mugimenduak sustatutako ekimenak babesteak garrantzia du, honako helburuak lortu ahal izateko. Emakumeen elkarte sarea eta partaidetza soziopolitikoa sustatzea, sendotzea eta babestea. Udal erakundeen eta herritarren arteko elkarlana indartzea, tokiko berdintasun politika lantzen jarraitzeko. Tokiko berdintasun politikak sustatzeko orduan, emakumeak eta emakumeen mugimendu antolatua funtsezko solaskideak direla ikustaraztea. Honegatik guztiagatik, Gernika-Lumoko udalak emakumeen mugimendu antolatua sustatzeko, sendotzeko eta indartzeko konpromisoa hartzen du. Herriko bizitzan emakumeen eta gizonen arteko berdintasuna albidetzeko asmoz. Bueno, aurrera jarraituz, mozinoak ikusiko dira, eskaerak eta galderak puntuaren aurretik. Alde batetik, 2014ko urtarrilaren 29ko osoko bilkuran gertatutakoaren gainean, EH Bilduk aurkeztutakoa, gero lehengo edo pasaden plenotik ona dauena, EH Bilduk aurkeztutakoa, tokiko administrazio lege barriari buruzkoa, horren ingurukoa alternatiboa EAJ PNV udal taldeak aurkezten dauena, edo aurkeztu zuena, gero EH Bildu udal taldeak adierazpen instituzionala sakabanaketa eta espetxe politika honekin amaitzeko garaia da lelopean aurkezten dauena, eta azkenik Busturi aldean EH Bildu udal taldeak haube Busturi aldean benetako ospitale baten alde lemapean aurkezten dauena. Dakizuen moduen, mozinio guzti honek eztabaidatzeko eta erabakiak hartzeko beharrezkoa da premiazko deklarazioa egitea bozketa baten bidez. Orduen, mozinio guzti honek eztabaidatzeko eta erabakiak hartzeko aldekoak nortzu dauz. Bueno, hau batez onartzen da. Orduan, ba... 2014ko urtarrilaren 29ko osoko bilkuran ERA sindikatuko ordezkariek izandako jarrera ezesteko Bilduk aurkeztutako mozioa. Joan den urtarrilaren 29ean, Gernika-Lumoko ohiko osoko bilkura burutu zen. Bertan eta beste gai batzuen artean, eztabaidagarri izango zen gure udalerako Euskara Plana 2013-2017. ELA sindikatuko partaide bezala identifikatzen ziren hainbat pertsona sartu ziren osoko bilkura ospatzen den aretora. Hemendik aurrera, naiz eta hasieran alkateak eguneko gaien azalpen eta eztabaidan zinegotzien parte hartzea eta ordena errespetatzeko eskaera egin, udal partaide batzuen kontrako garrasi eta irainak entzun ziren
bilkuraren garapen normala eragotziz. Naiz eta alkatetza honek zinegotziek esandakoari jarrera errespetagarria mantentzeko behin eta berriz eskatu, osoko bilkura eten beharra izan genuen. Aurreko guzti hau kontutan izan da eta gertaera penagarri honen aurrean, osoko bilkurari urrengoa onartzeko proposatzen zaio. Pasaden 2014ko urtarrileko 29ko bilkuraren garapen normala eragosteko asmoarekin etorritako ELA sindikatuko ordezkarien jarrera gaitzestea. Ino badeko zer esateko? Asmoa eukida barbitzeko, baina botazinaren ostean, azalpen da. Gure botuaren azalpena. Bueno, ba, nipe zeu zer esango dut, eta ba, bosketa indegero esango dut. Bueno, beraz, bosketara pasako gara. Mozio honen aldekoak aho batez onartzen da. Bai, guk gure botoaren aldeko botoa emandugu, baina zehaztu gure dugu gauza batzuk hirula. Alde batetik gu ez gauz aldarrikapen sindikalen kontra. Uste dut, bueno, zilegia da labe bai, ba, onartzea sindikatuek eta lan egoera batzuk direlata eta hori dana, bueno, aldarrikatzeko eskubidea daukeela, ez da? Ona plenora etorri ziren eta bai, formak garrantzi handia duke. Eta formak agian horrek izango ziren, baina puntu bateraino, ez da? Uste dugu aldarrikapena beste modu batera egin aldala, eta ez ekin eta bueno, ba, modu batera edo bestera eragosten ba, zera, plenoa. Baina, claro, mozio bat orkestu da, baina aurreko legislaturan beste gertaera batzuk antzekoa gertatu ziren. Orduan ezin izan delakoak, ziren ezker abertzale inguruko jentea, ezta? Eta orduan esan mozinorik aurkeztu, ez gaitzestu, egindakoa. Eta bai gertatu zen hemen, saloian, eta bai zinegotzien kontra be bai, Ez da lehenengo bidea gertatzen dana orain izan direla arazo sindikalak edo aldarrikatzeko eta bueno, baiezko botoa eman dugu, baina uste dugu hori beste egoera batzutarako be, baliogarria izango dela. Izan behar dela. Baina, igual orain esan duzun azkenetik hasiko nintzateke, hemen pleno honetan nik eta daramatzan urte guzti hauetan inoiz gertatu izan dialakoak, egia da, zinegotzien aurka be bai esan dira gauzak eta ez gauza atseginak, eta baina beti izan dira momentu batekoak eta alkateak eskatuta isiltzeko edo gelditzeko, bueno, pues egonda tarte bat eta neko egoera gogorrak egon dira, hori egia da, baina bueno, beti egoera zan azkenean plenoarekin jarraitu ahal izan genuela. Kenduta salbuespenen bat Mariak ez esaten doz, ez dakit nik ez dut igual baten bat pasako zeiata, baina holako egoerari nik aurreko pleno bietan bizi izan dugun egoerari nik ez dut jasan sekula ere ez etxe honetan, inoiz ez. Ados nago zugaz, sindikatuek eta edo zinek dauka edo zer aldarrikatzeko eskubidea, nola ez, noski baietz, baina errespetu osoz. Eta naiz eta errespetu osoz eta gainera gai pertsonaletan eta gezurretan eta sartu barik. Esan nahi dut, hemen olako egoera baten aurreko plenoan eta aurrekoan bebai, alkateak gainera aukeran maneban hitz egiteko, horreke eskatzen badeban hitza eta hori guztia esan jakien, eta hala eta guztiz ere, esan egon modurik plenoa aurrera eramateko. Eta, bueno, denotakigu zer.
aldarrikapenak zaratarekin eta txistuekin eta zenbait, bueno, batez be Euskarako zinegotzea hitz egiten hasten zanean, eta hor ja salaparta gerotan diagoa zan, etzan gertatu zuk hitz egin zenuenean, zorionez, zure antzun izan ahal izan gendun, baina holakorik ezin da onartu. Holakorik ezin da onartu, eta ez da hori bakarrik, ez da hemengo salaparta bakarrik, hor badirudi, badagoela kanpaina bat, beste maila batean bebai, eta rollo pertsonekin sartzen baita, bai? Erarik horrelakorik ezin dut onartu. Ze, bueno, gauza bat, zure bizitza profesionala eta beste bat, beste gauza bat. Ados egon da, zuk esan dozunarekin argi dutzen. Bueno, lenguan oinire bete pas esana, bai helako ordezkaritzek izen edo beste batzuk izen niri bardin doz, ba ez da isile hor nartu. Da, bueno, nik holan labur pentsiki bet, engure dut, neuk ze pentsetan doten, ez da. Bueno, da, nagu lertzeko nik erderarengo dut. Yo quiero expresar mi rechazo, mi reprobación a las conductas como las que hubo aquí el 29 de enero en el último pleno, en este salón de plenos. Un comportamiento, desde mi punto de vista, lamentable, de representantes del sindicato ELA. Si fueran de cualquier otra organización, diría lo mismo. Con insultos e injurias contra representantes públicos y faltando al respeto a la institución que representamos. En el último pleno, como sabéis, trajeron liberados del sindicato de otros pueblos, de Durango, de Amorebieta, de Bermeo, con muy malos modos y amenazas, intentando intimidar. No quiero recordar los adjetivos, estarán por ahí grabados, las cosas que tuvieron que oír aquí, fundamentalmente la responsable de Euskera, Espe Uriarte, y luego, pues todos, y yo. Y como digo, con muy malos modos e intentando intimidar. Se saltaron, yo creo, todas las normas básicas de personas civilizadas, todas. Bueno, una cosa es que los sindicatos, ELA o cualquier otro sindicato o cualquier organización que defienda las reivindicaciones de los trabajadores. Y otra cosa es lo que ocurrió aquí, esa falta de respeto a los cargos públicos y a la institución. Se sabe por parte de esos sindicatos y de ese sindicato concretamente que si ellos hacen una petición de querer intervenir en el pleno, lo solicitan y el alcalde les podía dar permiso para que expresaran lo que ellos ven, porque ellos decían que están en contra de esa modificación del plan de Euskera, bien, pero podían haberlo expresado y dejar hablar a todos y no montar el espectáculo bochornoso y ese tipo de amenazas e insultos me parece que muy graves. Espero que sea la última vez por parte de ELA o cualquier otra organización que ocurra en este salón de plenos. Bigarremos, señora Pasapo Gara. EH Bildu udal taldeak aurkeztutako mozioa tokiko administrazioa razionalizatzeko eta iraunarazteko legeari buruz. Behan sinatzen duten taldeek, honako mozioa aurkeztu dute tokiko administrazioa arrazionalizatzeko eta iraunarazteko lege egitasmoaren aurrean eta Beronek toki erakundeetan izango duen eraginaz jabeturik. Mozio proposamena. Udal honek ministro kontseiluak, hemen esan behar dut data zaharra daukagulaz esaten dau dala arrazionalizatzeko lege egitasmoa eta jadani, ez dakit zen fetxatatik aurrera jon hori jarri beharko genduke bertan, ze ja legea da, ez da lege egitasmoa.
hau errefusatzea izango litzateke lehenengoko puntua. Bigarrena, udal honek tokiko administrazioa arrazionalizatzeko eta iraunarazteko legea jasotzen dituen neurriak foru lurraldean aplikatzearen aurka dagoela adierazten du. Hirugarrena, udal honek tokiko erakundetzea eta osotasunean defendatu dezala exigitzen dio foru aldundiari eta lege honek lurraldeko kontseju eta udalen eskumen eta funtzionamenduan inolako ondorioak izan ez dezan konpromisoa har dezala. Laugarrena, udal hau bereziki kezkatuta agertzen da tokiko administrazioa arrazionalizatzeko eta iraunarazteko legea toki erakunde txikien gain aplikatua izateko arrisku berezia dagoela, eta horregatik estatuko administrazioari zein erkidegoko administrazioari hemengo udalerrietan ez aplikatzea exigitzen die. Bide beretik, toki erakunde txikiak lege honen aplikazioaren ondorioetatik babesteko bere esku dauden bitarteko guztiak erabiltzea eskatzen dio foru aldundiari. Bost, tokiko administrazioa razionalizatzeko eta iraunarazteko legea aplikatzeak zerbitzu publikoetan eta foru zein toki administrazioari lotutako enpleguan izan ditzakeen ondorioak ezagututa udal honek zerikusia duten administrazio guztiei zerbitzuen prestazioa zein lanpostuak eta lanbaldintzak bermatu ditzatela exigitzen die. Eta sei, mozio honen berri bando bidez jakinaraziko zaie herritar guztiei eta komunikabidei. Era berean, foru aldundiari, estatuko gobernuari eta baita senatu eta diputatuen kongresuari ere eduki hauen berri emango zaie. Bai, Luis. Bai, alternativa irakurriko dugu. Bueno, lehenengo esan behar aprobete, hau, legea hau, legea egitasmo hau agertzen dela, ba, estatua hartuta orokorrean, ez da? Honen tramitazioa egon diez gora berak, eta baina gauza bat, bai, libratu da edo dala dela, negoziatutako emendakine bateri esker, Eusko Abertzaleak zera taldeak, PNV-ko zera parlamentarioak, ba, landutako mozio baten bitartez, ba, toki erakunde txikiak, hemengoak, libratu ziren apur bet, ministerioaren eta estatuaren tutela hortatik. Eta orain hori, zera diputazioaren esku geratzen den. Zergaitik, estatutua nola agertzen delako, eta kontzertu ekonomikoa be hor dagoelako, eta foru aldundiak, eta foru legeak, eta foru aldundiak dekolako horren eskumena, eta hori onartuta dago. Alanda guztiz be, badaude puntu batzuk, ba, mankomunidadeak eta beste erakunde batzuk, supramunizipalak direnak, ba, agian egon aldirela hor kolokan. Eta, bueno, horren aurrean, guk aurkeztutako kontramozio hau ez, alternatibo hau, honetan, apur bete, inzididu ditzen da, hiru lau puntutan, Eusko Jaurlaritzari, eskatzea, kongresuari eta diputazioari. Bakoitzari dagokion esparruan. Eta azalpen hau emon ondoren, irakurri egingo dut mozio alternatiboa. Gernika Lumoko udalak estatuko gobernuari eta diputatuen kongresuari eskatzen die udal araudietan azken 30 urteotako oinarriak erabiltzeari ustea eta ondorioz autonomi erkidegoei beren egiturak eta burutzeko aukera zabalagoak eman ditzala. Gernika Lumoko udalak euskal gobernuari eskatzen dio akordio zabala lortzeko alegina egin dezala udal legea egiteko orduan, indar politikoen gehiengoak, udalek eta Euskadiko eragile instituzionalek, partekatuko duen jarduera markoa eraikitzeko. Gernika Lumoko udalak, foru aldundiei eskatzen die behar besteko arauak onar ditzatela, beren herrialdeetako toki erakundeen ezaugarri historikoak bermatzeko zedez.
Gernika Lumoko udalak Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio bilkura aldi hau amaitu baino lehen Eusko Legebiltzarrera udal lege egitasmoa bidal dezala. Oda guk aurkezten duguna. Aurkezten duzu alternatiba bezala, ez Luis? Alternatiba bezala. Bueno, hemen, nik esan behar, ados egongo ginateke espalitz, ba, adibidez hirugarren parrafoan agertzen danagaz, esaten da, bueno, hemen puntu honetan lei de territorios históricos delakoa argi agertzen da, jakina dago horren kontra gaudela, eta, bueno, pues hemen aipamen honegaz, Gernika Lumoko udala foru aldundi eskatzen die behar besteko arauak onar ditzatela beren herrialdeetako toki hori onartu ezkero, bueno, pues ematen dau lege horregaza ados gaudela eta ez da hola. Eta gero, aipatzen da baita, eta nik uste dut hau puntua oso importantea dela, udalegea. Udalegea nik itaki dela hor konpromiso bat dago Eusko Jaurlaritzako dagoeneko oraingo gobernuak uda baino lehen aurkezteko borradore bat behintzat eztabaidara konpromiso bat zegoen, antzadanez ustaila baino lehen uste dut, antzadanez ba, ez dakiz zergatik atzeratu egingo da, eta zuek ondo ulertu badut azken parrafoan eskatzen duzue udalege hori aurkestea legegintzaldia imaginatzen izan nahi duzuela ez bilkuraldi hau horretan bai honik uste du legegintzaldia luzeegia dela udalegea ni dakidala eta orain bi hiru legislatura egon zan borradore bat ematen zuen horregaz arrankatuko zala hor bertan bera geratu da pasarenan be, egon zan beste borradore bat ez da inora joan eta hirugarrena itxaroten gauz azken urteetako hirugarrena nik uste oso importantea dela ze udalege horretan agertuko da kompetentziak noren adiezen eta kompetentziak etorreko dira ba, finantziazioarekin lotuta. Beraz, horrek bai dako urgentzia eta aurten balitz hobeto. Uniko, argitu behar, hori hirugarren parrafoan, foru aldundiak eta aipatzen direnean, eta zera, ezaugarri historikoak, herrietakoak eta abar, ba, hori da funtzean lortu dana. Foru lege horregaitik eta diputazioen ezaugarri horretatik horti libratu da. Horti libratu da dana. Orduan, hori kentzea da, ba, funtzesko gauza bat kentzea, mozinori. Ez dut eskatu kentzeko, esan dut horregatik beste gauza batzuen artean ez dugula. Bai. Lehenengo mozinoa, EH Bildure mozinoaren aldekoak, kontrakoak, abstentzioak. EAJ PNV-ek aurkeztutako mozinoa alternatiboaren aldekoak, kontrakoak. EH Bilduko aurkeztutakoa adierazpen instituzionala sakabanaketa eta espetxe politika honekin amaitzeko garaia da esaten dagoena. Bai, bueno, bozera marien batzordean egon gara honetaz hitz egiten eta EAJ PNV ekarri dau beste alternatibo bat eta alternatiba ganera denotaki guarkaitze elorrizokoa zala eta elorrizon lortu dauen adostutako zerbata. Orduan, ba, gurea erretiratu eta horixe aurkeztuko da. Ez dakit irakurri beharra dagoen, edo... Irakurri edo, irakurriko dago? Bai. Bueno, adierazpen instituzionala, Elorrioko udalak egindakoa, 2012ko otsailaren 6an. Arkaiz Bellón Blanco, elorriarra, Kadizko espetxean bere etxetik 1100 kilometrora hilda agertu da otsailaren 5an.
bere zigorra osorik betetzeko hiru hilabete falta zitzaizkionean. Eriotza honen aurrean, Elorrioko udalak bat egiten du Arkaitz Bellón Blancoren familiaren saminean, atzekabean eta bere elkartasuna adierazten dio familiari une latz honetan. Era berean, irmoki eskatzen du Arkaitz Bellón Blancoren eriotzaren inguru abarrak berehala argitu daitezela eta familiak informazio guztia ahalik eta arinen izan dezala gardentasun osoz. Horregatik, Elorrioko udalak bat egiten du familiak eskatutakoarekin, konfiantzazko medikuak autopsian parte hartzea alegia. Elorrioko udalak pertsona guztien giza eskubideak bake eta bizikidetza egoera egonkorra defendatzen dauz eta beraz espetxe politikaren salbuespen egoerarekin amaitzea aldarrikatzen dau. Egoera hau beti izan bada bidegabea, berau mantentzea erabat zentzugabea eta onartezina bihurtzen da gure herrian zabaldu den errealitate berrian. Gauzak honela, salbuespeneko espetxe politika honekin eta sakabanaketarekin amaitzea eskatzen dugu. Herri honetan gehiengoak aldarrikatzen duenarekin bat eginez. Sakabanaketa eta espetxe politika honekin amaitzeko garaia da. Horretarako, eskaera hau luzatzeaz batera, inoiz baino beharrezkoago ikusten dugu eskubide guztien alde egiten dugunon indarrak bat egitea sufrimentuaren soka luze honekin lehenbailen amaitzeko. Egun indarrean dagoen espetxe politika eta sakabanaketarekin amaitzeko gu guztiok beste urrats bat egiteragoaz eta horretarako gonbidapena luzatzen dizuegu, Elorrioko udalak eriotz honen ingurabarrak argitzeko prozesuari jarraipena egiteko konpromiso hartzen dau eta jakinen ganean ganeko informazioa familiagaz alkarbanatzeko. Adierazpen hau honako erakunde hauetara bialtzea proposatzen da, giza eskubideen kontra doazen egoeraz desagerrarazteko, neurriak hartzeko arartekoa, Eusko Jaurlaritzako Herrizaingo Saila, Bizkaiko Foru Aldundia, Eudel, Gotzaindegia, Amnistia Internacional eta Legebiltzarra. Bai, bueno, esan behar Elorrion adostuta egoala, Adostuta alderdi politiko guztien artean edo gehiengoak eta bueno, honena hau da. Adierazpen ontara gure atxikipena ematea. Beraz, bai, Elorrioko udaleko testuagaz bat egiteko proposamen hori aldekoak aho batez onartzen da. Azkenengo mozioa, Busturi aldean benetako ospitale baten alde EH Bildu udal taldeak aurkeztutakoa. Oen aldeko Osakidetzako taldea Gernika-Lumoko udalaren osoko bilkuraren onarpenerako aurkezten duen mozioa. Busturi aldean benetako ospitale baten alde. Gureak historikoki osasun arloan diskriminatutako eskualdeak izan dira. Horretaz konturatzeko, ez dago erreferentziazko ospitaleetara arteko distantziak ikustea baino. Gipuzkoan, eskualde ospitaleen aldeko politika jarraitu zen bitartean, Bizkaian makrospitalen aldeko apustua egin zen. Busturialdea eta Lea Artibai kalitatezko osasungintza zirkuitutik hamarkada luzez bazterturik utziz. Hori konpontzera omen zetorren Busturialdeko ospitalea hain zuzen ere. Ospitale horrek bi inaugurazio izan ditu azken urtean. Baina biztanleriaren osasun asistentziak hobetu barik jarraitzen du orain arte. Izan ere, eraikin politak egitea baino zerbait gehiago da osasun asistentzia eta porlanean ez ezik pertsonengan eta zerbitzuetan inbertitzea eskatzen du. Ez kasualitatez, analizietako muestrak Galdakaora tasi zeramatea bezalako kasuak ezagutu ditugu azken aldian, ospitalearen beharrezko baliabide faltagatik. Gauza korrela, zentro honen ekipamendua serioki har dadin nahi du Gernika-Lumoko udalak, mozio honekin bat eginez.
bai giza baliabide zein baliabide materialei dagokienez. Horregatik, Osakidetzari eta Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailari eskatzen die, lehen bai lehen urrengoak martxan jarri ditzatela. Bere garaian Osasun Sailak itzemandako ospitalizaziorako ogeak jartzea, zentro horri benetako ospitale izaera emanez, oheri gabeko ospitale bat ez baita ospitale bat. Traumatologia, kirurgia orokor, pediatria eta erradiologia mediku eta laboratoriko teknikari espezialistak 24 orduz egotea. Kirofanoak berehala martxan jarri ditzatela, larrialdietako kirofanoa barne. Euskararen erabilera ziurtatu dadila zerbitzu guztietan. Eskanerrari, tak deritzona, etekin osoa ateratzea. Gaur egun, 165-tera baino ez baitago, 165-ta baino ez dago martxan, goizez eta ez egun guztietan. Historia klinikoak berehala eta behin betiko digitalizatzeko aterabide sinesgarri bat martxan jartzea. Eta azkena, administrazioko pertsonal nahikoa jartzea, telefono linien gaurko egungo kolapsoa ekiditzeko. Finean, eskualde ospitale publiko bada Gernika-Lumoko udalak nahi duena, aurrekontu propioa daukana. Hau da, zentrotik bertatik kudeatutako giza baliabide zein baliabide material nahikoa dituena. Zerbitzu hauek martxan jartzeak, arreta ospitalarioa hurbilduko lieke biztanlegi. Eta, gainera, zonaldea ekonomikoki eraberritu dezaketen inbertsioak ere badira. 100 lanpostu sor ditzaketenak, zuzenak zein zeharkakoak. Bueno, mozio honen inguruan gu arduratu gara, hemen baieztapen batzu egiten dira, eta bentsat informazioa hartzera, ez da? Eta horretan ibili gara, informazioa purbet badaukagu, eta horre egiten diren baieztapenak eta bueno, gure ikuspegitik zelan dauzen edo ez dakit kasu batzutan, ba, izango direla egiak, beste batzutan anekdotak, eta beste batzutan ez direnak egiak. Bueno, alde batetik, hasieran oen aldeko Osakidetzako taldeak, ez dakigu dire, Osakidetzan bertan egiten dutena bier, herritarrak, Busturialdeko Lehartibaiko herritarrak, edo ez dakigu, udalerri honetako herritarra diren ala ez, hor talde hori zuzentzen abenak, edo langileak eura diren, ez da? Bueno, gauza bat izan da edo bestea, bardin da. Herritarra dira denak, langilea eskubidea duke aldarrikatzeko, baina hori, gureko geunke jakin, ia, zeintzuk diren. Eskubidea badaukailako bebai aldarrikatzeko gauza. Bai, herritarrak izan edo langileak izan. Baina ikuspegi bi desberdinak dira, hori kontutan egiteko. Guruztetan, azkenean, ospitala zabaldu danetik, eukideu zen arazo guztizekin, zeukideu arazoak, eta hemen egon ziren zera Jaurlaritzako zuzendariak eta bera konsejerue bebai, alkatei ez erakusten, azaltzen, zabaldu baino lehen, uste dut apirilaren 30ean izan zala, hemen elai aretoan, eta hone gauzak ere atara zirela, eta hone gauzak eukiben euren erantzuna bebai, oen asuntoa, zehaitik ez, eta han azaldu zen, prozesuan urte oso baten, ipiniko zala martxan egoan egitasmoa, baina urte oso baten, honi ez da pasatu urte bat. Eta hemen aldarrikatzen dira gauza batzuk, ja, epemuga badaukenak, esatu erreko kirofanoak eta ja, badauke epemuga bat, hau da, eta orain eskatzea lehen mailen, ez egitasmoa, orain arte, bi pausu horrek emon direna, bi inaugurazio izan direnak, gu behintzat, udala moduan eta baten egon gara, bestean ez,
Ta hori izen zan orokorra, lendakari etorri zana. Beste izen zan, urgentzia zabaltzea. Eta hori bada, ospatzeko bebai, hau da. Ezatea, bi inaugurazio izan dauenak eta apurbet, ez dakit, gutxietu nahian edo barre egiteko apurbet zentzu horrekin edo dana dela, ba, bueno, gehiegi deritzagu gu. Gu behintzat, egon ginen, inaugurazio baten. Gero, urgentziak ipini zirenean, larrialdiak martxan, konsejeru etorri izan, sindikatukoak egon ziren bebai, sindikatuetakoak aldarrikapenak egiten, eta abar, eta abar. Baina, urgentziak ordeko guz, hobeta lau orduz. Bueno, ematen dauen zerbitzua, ezin da esan, ba, hemen atzeran joan garela. Ez. Osasun arloan aurrera joan gara. Eta hori onartzekoa da bebai. Gero, claro, hau ez da ospitale bat bera bakarri bizi dana. Ez hau lotuta dau Galdakanoagaz, baina Galdakanoagaz lotuta egonda proiektua izan zanetik. Ez da gauza bat oingoa. Eta nik ez dakit, eta ni udala moduan, ez dakit baloratzen eta herritar moduan, horreti dinot, ia herritarrak egiten dabe nau, aldarrikapen hau edo ez, esaten danean, aurrekontu propio aukitea. Ba, nik ez dakit horrek zer eragin eukiko dauen zerbitzuetan. Ez dakit, ez banaz bertokoa, ez banaz funtzionarioa, ez banaz horko langilea, ez dakit gatz egiten eta hori baloratzea, ez da? Edo zentroti bertatik kudeatzea, ez dakit? Orain dagoen egoera hobeagoa dan, edo egoera hori, edo bide hori, egokiagoa dala. Ez dakit, azkeneko parrafoan agertzen dana da, lanpostuak agertzen dira. Horregatik, ez dakit, bueno, eta lanpostuak ekarko dabela herritarren ganako zerbitzu gehiago eta prestazio gehiago, ez da? Hori esaten da, bai, udalean be, bai, langile gehiago ikizkero, ba, hori, baina gauzak euren neurria dauke. Eta ez dakigu neurtuta dauzen, ala ez, datorik ez dekogu. Eta ez dekogu irizpideri bez hori baloratzeko. Hemetik, udal mailatik. Bueno, inoiz departamentotik eta hori azaldu da beurek, eta argi, hemen egon zirenean bebai, ez da izan proiektu bat oheduna. Ez da izan hospital bat. Orain, hospitala dauka izena. Baina, izen da, zentro de alto rendimiento. Baina, deitu nahi duzun moduan, zentro de alta resolución, de alto rendimiento, kiro betan da. De alta resolución, bueno, ipini izen bat, edo ipini bestea. Funtzean da, gauza berri bat dela. Gauza berri bat da. Eta gauza berria behar dabe, euren denpora be bai. Baina, lehen esan dudan moduan, hau dator, gehitzera eta hobetzera eukiduguna. Dudabarik. Bueno, ebakuntza batzuk eta hemen egingo direla eta besteak eta kirofanoak martxan ipiniko dira. Eta ebakuntza batzuk hemen egingo dira. Ezin dugu, ez dakit, eta hor, erizpide teknikoak egongo dira. Nik ez dakit ze punturaino hemen espezialista guztizek eukial dugu zen hemen, Gernikan. Ez dakit ze punturaino. Ebakuntza gelak, aurten ipiniko dira martxan, eta konpromisoa izan zen, 2014an martxan ipintzea hori. Euskararen erabilera, Osakidetzak, udalak dekon moduan, erabilera plan badauko. Eta hori, gauzatzen joan behar da. Ez da bardin, Gernikoko udalean, martxan hori, plan hori martxan ipintzea, edo Osakidetzan. Ez dakiz ema langile diren, 25.000 langile, 30.000. Ba, horbe, arazoa dauz, eta errimoa, daroan erritmoa, baina inork ezintzo ukatu departamentuari horren aldeko apostua dagoela, eta Jaurlaritzari, eta gizarteari bebai, ez da? Bueno, larrialdiak, 24 ordukoa dauz, ez dakit, eta balorazioa, danok eukiko duguz esperientzia onak eta txarrak, entzuten dira esperientzia txarra bebai, baina ona bebai, eta orokorrean galdetu bestela kalean, eta zein dan jentearen eritzia.
Eta aurreratu dugun edo ez hor. Egongo diez, salbuespenak eta hori, Baina abantaila Gernikan eukitiagaz larrialdiak 24 ordutan. Eta ez hori, analiziak, raioak eta abar, ez da? Eta hainbeste gauza, taka ez dala erabiltzen ez dakiz zer? Bueno, ba, hori ikusi behar. Kontutan eki behar dugu be, hasiera batean, ona etorteko zirela ondarrukoak eta markinerrak. Horrek ja ez da tosona, horrek aldakan hori doaz. Edo dializia, hemen ez duzu aipatzen, lehen aldarrikapen bazan, dializia. Eta nik apurbet hori ezagutzen dut, ba, personalmente ez da, eragina dekolako. Ba, ezin da Gernikan ipini, ez da golako mazarik, ez da golako jente neikorik olako makina bat eukiteko. Orain ez da ipatzen hemen, baina lehen beste aldarrikapen bazan. Bueno, ba, galdakan hon dau, bale? Eta horretik lotura deko galdakanoagaz, hemen ez dagona handago. Gero, historia klinikoen digitalizazioa bebai, ba, hor galdakanoagaz batera lanin bidabe, ze, pazienteak emetik eta ara, ibiltzen badiez, ba, bebai. Eta ez daki telefonoa deiak, edo hor aitasiaren aipatzen denean, hori anekdote hutsa da. Hori gertatzea noizean behin, baina analiziak ja hemen egiten dira, laborategia hemen dago. Eta larrialdietarako be hor dago. Eta ez dakit hainbeste gauza. Az gaitezke hemen ez tabaidatzen eta opinioak emoten, eritziak emoten, eta bat. Baina nik ez dakit ze puntura ino. Eta zerbitzu publikoa bebai beti egon behar gara, erne. Hau da, eta beti eskatu behar dugu zerbitzu publikoak hobeagoak izatea. Guri bebai. Guri bebai hemen udaletzen moduan. Euki behar duguz, ba, herritarrak eta eskatzen gero eta hobeagoak izateko. Honek bebai. Baina, bueno, guk ikusirik hemen eta ez tekogunez argi, hemen aipatzen diren gauza batzuk eta nortzuk diren honen aldarrikapen atzean dauzenak, herritarrak diren edo nortzuk diren edo hori, eta ba, mozin honen kontra gotako du. Hino dugu. Bueno, mozin jo hartuta ia larroz lerro joan zara txikitzen, ez dakite nondik hasi egia zan. Bueno, igual hasiko gara hor nortzu direzen talde honek, ez? Eta mozin jo berat, nio, oen aldeko osakidetzako taldea. Nidakidala hemen da osakidetzako mediko erizain eta barrekoak, oza, langilea dira, eta gero baita zoritzarrez asko erabili behar dabena, pues, dializiak eta ipatu duzuzenek, holako hori behar daben jentea bebai, eta horretaz arduratut egon dana, eta hasieratik mugitu dena zer honetan, gai honetan. Zuek arduratu zarete informazioa hartzen, guk ez dugu ekarriko mozino bat ona alan zerutik jauzitxe eta jakin barik zer dinoen. Gupe informazioa jasotzen dugu, eta barruti bada, eta bertan lan egiten duen jenteak esaniko gauza badira, emoten duzku garantiaren bat. Dializiarena egia da, igual ez da gango mazarik, baina egindako promesatariko bat izan zen. Gaur egun hemen dagoen jentea eta dializia behar dagoena, egiten dabe errekorrido bat, etxe-etxe eta baserri-baserri zer batean, ambulantzian edo danadalakoan sartuta, bata hartu, beste hartu, beste hartu, beste hartu, eta gero galdaka horan egin. Egin beharrekoak eta bueltan bardin, taziaren lan egiten da. Eta batzu ba ez dauz egoera lar honean olako biraiak egiteko. Klaro ospatzekoa dela olako zentro bat okitzea, Luis, hori nok esango dago ezetz. Eta asko aurreratu dugula eskualde honetan, esan beharrik ez da. Horren kritikarik ez dugu egiten, baina bai egiten dugu falta diren eta agindu diren eta jarri ez diren gauzen kritika naiz. Eta nigo nintzen, zuk esan da apirileko bilera horretan darpon bera etorri zanean, ni peluzatu nituenan galdera batzuk eta badakit erantzuna zein zan. Baina pasada, uste dugu pasadala nahikoa denbora, badira behatzi amarilla bete dagoeneko eta zerbitzuak noraino emoten dagoen edo bagabiz ikusten, bai, orduan horrek keska sortu dau eta horregatik dator mozino hau.
Ez da egia inoiz ez dela ospitale baten izaera eta inoiz ez dela hogeirik aurreikusita egon. Inklan zailburua zenean, txartu espanago, berak, zeran parlamentuan, egin eban, eskatuta konparezentzia bat, eta han agertzen ziren, nik ez dugu horatzen osondo, da noa zifra bat ezatera, baina hoe mordo bat. Eta darpone torri zanean ona, eta hor elai alaiaretan egon ginenean, eta galdera hor luzatu zitzaionean, esan zuen, erantzuna izan zen, azkenengoko pisua utxik dagoela, inoiz behar bada, eta ikusten bada horren beharra, ba hor jartzeko oheak. Osa, ez da leipiniko, sino que etorkizunera begira. Bueno, ba esanikoa, euskararena esateagatik, ni neu zoritzarrez behar izan dut, joan behar izan dut, asteburu batean ara urgentzietara, eta atenditu gaituen espezialistak zekien egunon esaten bez. Dinonik, bueno, niri gertatu iata eta badaki jente gehiago hori, baina nitzako hori importantea da. Ondo atenditzea, baita atenditzea, bat ezbe gurasoekin eta jente nagusiarekin banoa, eta espadakate errastasunik erdaraz ezateko zerpasatzen jakon, ba, euskaraz esan larizatea, ez dugu aztu behar eskualde hau euskalduna dela. Bosketara pasako gara, EH Bildu udal taldeak aurkeztutako mozioaren aldekoak, kontrakoak, erreguak eta galderak. Bueno. Lehenengoa, adieraztea, guke aurreko plenoan lehen aipatutako gauza gertatu zirela eta harinago amaitu behar izan genuen, ez ziren egon erregurik ez galderarik, eta bueno, gogoratu gure dut, gu hemen egon ginenean zazpiretan, izen zala hor alboan Andramarin, Elizan, hileta bat misa funeral, ez da. Eta zan, Manu legin etxerena, danok ezagutzen dugu, eta gu nahi izan dugu, eta nahi izan gendun, apurbet, bera aipatzea hemen, eta rekonozimiento bat, eta gogoratzea apurbet, ez da, hemen plenoan. Bai, lotura eukidauelako, berak esate ban, arratzu arrazala, baina garnikarra bebai. Eta modu batera edo bestera, ni gogoratzen dut ezate baterako Gernika un horror experimental artikuloa idatzi banean, laro eta marrean argitaratu zana, berak egindako Gernikako bombardak eta diburuzko zera artikulo bat. Eta, bueno, Gernikagaz eukidauen loturiegaz bebai, bai kolaborazioak aldabagaz, eta beti arduratuta, Gernikan gertatzen ziren gauzekin, egoten ziren movimentuekin, eta pertsonekin bebai, harremana eukideuz Gernikarrekin. Gogoratu bera, bebai nire garaian, berak be donazio bat egibalako Gernikako liburutegira, liburu batzuna eta hori dena, eta bueno, gaur plenoa baino lehen joan naz liburu tegira galdetzera ia beren libururi dagoen, eta bai badagoz, baina gaurkotu badik gurete zan, asko falta direla bebai, eta erregua izango zan apurret ia osotzen badugu dagoen bilduma bebai, bueno, Gernikarren esku eukiteko bebai berak egindako lanak eta egindako zerak bierrak eta aportazioak. Beste asmo barik, bakarrik gogoratzea eta, bueno, hori. Nik begori galdera bat, ia zelan dauzen lanpoltzak, arkitektoaren lanpoltzak, ze abenduko plenuan esan zen duen
ba iaia inda zela edo ia zelan dagoen asunto hori. Eginda, orain errebizatzen lehen egoan naiz horretaz berbetan plenoa sartu orduko jonegaz, hor dauz garbitzaileenak, pedienak eta hirurak dauz eginda. Eta ez dakit bidali badozten, baina bihargo izin bidalduko dut begiradatu edo emotiko eta pasako dugu komisioaren batetik. Beste galdera bat, hau bulintzako, ba, bi gairi buruz alde batetik, ba, mugikortasun plana dalata eta bestie zaborrarena. Ze, claro, eske azkenengo ekintzak izan ziren bata ekainaren 18 zen zaborrari buruz eukiren duen hitzaldi bat eta eztabaida bat edo bai eta oraindik aurrera ez dugu eki ezeres. Ia zelan dagoen hori, ze asmoa izan zen inkesta bat ba, zabaltzea Gernikarregi eta ondino ez dugu jaso ezeres, gainera ez dugu egin batzarrarik, komisioarik, eta ia zelan dagoen asunto hori. Zer egingo dugun, ze azkenean, ba, aurton be galduko dugu aukera, aldundiko subentzioa lortzeko, ez dugu jartzen beste sistemaren bat ba, zaborra zailkatzeko, oza, zaborra gizago zailkatuta lortzeko, eta alde batetik da hori, organikoa, eta bestetik be bai, ia jartzen baduzue harremanetan, ba, aldundiagaz, beste kontenedore barrize, kontenedore zuria, ba, Gernikan ipintzeko, beste errizen dauzen moduan ipinta. Bueno, lehenengo eta behin, komisiñorik ez dugula egin, ez da gitazkeneko komisiñoa egin egiten dugu komisiñoak, nik betzat igual ezken duen gai hori tratatu, baina nik azkena gogoratze dut ez dala horren beste pasatu ibili ginela antenak dizela eta berbaiten, vamos, baina ez da, ez da, egon, ez honi buru ez, honi buruz ez, honi buruz benetan aitortu behar dut ez badugu erabaki bat hartun, ez tegulako argi izen da. Eta bai aitortzen dut nire utzikeria ez dut izango, baina bueno, nire ekimen falta izan da, igual inkesta martxan ez ipintzea dela. Eta inkesta hori egingo dugu eta konprometitzen naiz inkesta hori egingo dugu. Baina benetan azkenengo erabakia, bosgarren kontenedore hori dago klionez, hori nio ez teko argi. Horretik zer egingo dugu. Txaron, amitu horretik? Ez dut ez ez ere zamartzen dut. Eta kontenedore zuriaren aba bai, buruen deko gu eta hor bai. Aldundi askari behar dugu mar harremanetan, hori ekartzeko garritara dugu. Gainera, ezke kontenedore horregaz aurreztuko dugu diru pila bat, eh? Ez da bakarrik zerbitzu barri bat emotea, baizik dirua, ba, onerako izango da. Eta beste asuntoa da, hori mugikortasun plana dalata, ze apirilan izan zan foroa, jentie parte hartu eban, han bai egin genduen o egin zenduen bai inkestak eta ez dakit ondino ez dekogu plan horren ez dakit emaitzak eta foruaren emaitzak oker espan hau eta igual oker nau emaitzak web horretzen dauz eskegita eta mugikortasun plana bai, oker espanago hor dauz, alan dauz tizbe urrengo hilabetean beste foro bat baina, karo, kendu doztazu zera, zera nesaten da, hori Frenzan esklusiba, bestera batera gure nabene egin, baina, bueno, egingo dugu urrengo hilabetean, edo azte santu baino apurbete harinau beste foro bat, ze badeko jabide gorrearen proiektuaren ja, bueno, proiektu sendo bat eta lanak azteko moduen gauz, eta hori izango litzateke urrengo foroaren gaiak. Nire asmoa zan, zuberi aurkestea lehenengo eta bidegorriko plataformari aurkestea eta gero foro bat egitea, baina bueno, egingo dugu badana batera, beri hilabete honetan ematen duzkun denbori, ba, batzar diferente horrek eukitzeko, eskoletan bebai agenda 21-era bota dugu bidegorriaren proiektua, ikasliek agenda, eskola agenda 21 programa barruan euren ekarpenak egiteko eta aurre ikusten dugun lehenengo ardatza, ba,
komentatu gendunez, ba, Iparragirretik eta Donteiotik joango dan lehenengo ardatz horretan, ba, zeintzuk sarbide eta irtenbide ikusten diren eskola desberdinetan, edo ikastetxe desberdinetan, ba, ikasliek edo adin horretako jendea danez gehien arduratzen gaituna, ba, zelan sartu eta irten egingo diren ikastetxetatik bide nagusi horretara eta bide nagusi horretatik, ba, beste lekuetara, kiroldegietara edo urbietara edo dana dalakoa. Eta orduan, ba, hori da gure asmoa, agenda 21-ekoak imaginatu dut ja horren gainean lanean egongo direla, eta bueno, tokatzen danean egingo dugu beraiekin foroa, eta gero herritarrekin foroa egiteko asmoa dugu, esaten dut hemendik eta hilabete batera edo, eta horren aurretik bai zuekin eta bai Bidegorri plataformarekin egoteko asmoa dugu. Nire asmoa ez da izan zure esklusiba kentzea, baizik, bai, bai, bueno, hori pasa da ez dakitzen bat hilabete. Dinozunean web horri zen dagoena plana izango zen, ba, aurkeztu zena foro horretan. Aurkeztu zena foroan, eta uste dut, inkesten emaitzak eta foroen ekarpenak. Bai. Baina bider bai. Bertan behituko dut, berre egitea. Baina horregaz, ez da bai datu behar da eta onartu. Geratzen dan, oza, dinot, aldaketarik egon dira plangintza horretan edo plan horretan, foroen aportazioagaz? Galdetzen dute, bueno, foroen igual esan oztazu bai, bueno, batzarrean, foroen, komisioa. Foroen, zuek egon zinen, foro horretan, gehien aitatu zen gauza izan zen Bidegorria. Ze, bueno, hori izan kezka nagusia mugikortasunaren inguruan, eta egin duguna da, ba, Bidegorriaren proiektua gauzatu. Barkatu, nik galdera bat, oin dela zenbait hilabete ingen duen inzan azkenengo negoziazio mailaren bilera, eta, bueno, ba, galderia da, ba, jakiteko abertzin metik aurra zeintzuk izango diren urrengo pausuak, edo osmoak, edo geldirik dauen, edo... Bai. Ideia ditzeko, uste dut azkenengoan nintzeleakon, baina bueno, horre egon ziren, hartu ziren erabaki batzuk eta zan errepetea osatzarena eta holako gauzak pendiente zeudenak, perfilak eta falta ziren, eta bueno, horre bakizu txostenak atzera eta horre askatu behar dira idazkaritza zerara, Eusko Jaurlaritzara, eta horretan gabiz deialdia egiteko ja. Bueno, eta azkenengoa da, otxailan gauzea eta aurrekontuak zelan dauzen. Ze pasan urtean, abuztuan onartu gendu zen, eta, bueno, galdera bebai da, ba, ezkerra bertzalekoak, eta lan esan zuten neurek, bosketa egiterakoan jarri eben, ba, bilduren programaren ardatz bat zela, ba, aurrekontuak egiterakoan herritarrekin, bueno, partaidetza bat ematea herritarrekin, oposizioekin eta barroko guztiekin. Orduan gure galdera hau jarraituko dan eta gitzi gora bera pentsatuta daukazuen noizko edo ardatz handienak egiten dagozan edo ez dakit aurrekontua zelan dagoen 2014koa. Bueno, bagabiz horretan, eta ia hemendik hilabetera, ia deitxuten baziatzu zuri batzorde batera, da jakin deitxun zuten duzen. Bueno, nire pasean hilien, ba, claro, osoko bilkura zeran amaitxu zen, ez da? Eta hor, ba esateko, ba, hoin momentu zer eitzen gabizen. Bueno, badak izue, errenterizeko San Bartolome kalie, hasi ginean urtarrilien zazpizien. Gaur ez dauz asfaltoa eitzen. Da, besta magusta barru, bueno, tekniko esan dugu amaitxute gongo dala, da, ba, inaugurazio txikizein bat edo eitzen badugu, ba, deitzuko jatzu, horretiz ez. Gero, bueno, Elizakoa, bai, hasi ginen urtarrilien erdien geroen, bai, hori lana da
bai, zuzako lan adan horrekarritxuek eta ibintxie, ba, bueno, luzetzen doie, beste hilabitein geruen, segunden pori laguntzen badeu, amaitxuko dugu. Da gero hortik aparte, borre komuneak hor dauzenak, anpazalekuen azpizien, jardinen alboan, bai, horrek ba, itxo ginek az dauz, eta itxure apatxo edeskazadek, urte asko dekez, proiektu hain de dau, barrizik egingo duguz, eta nobedadu moduen, ba, sartun da, umie txikitzu edekezenak, ba, asko kukuzko duzu ezeran aldatzen, ibiltzen diren bankuetan kalien edo tabernatan, ba, okin zila aukera, ba, umiek ba, garbitzeko, ume txikitzuek, ba, barruen, ez da, komonetan. Eta gero, dau horre, badak izue, atu zen paradie, ba, ez deko komunik, ez da, da ba, ere, que eraikin egal bonda benar, ena velozida, ba, dekos komune barruen, ati diingo dugu, udaltzengo egiko dugu isiko zapetxarretan da zarratu amarretan, ba, igual aztion ja idiko dugu. Bakarrikane rebaje baten dugu, sartzeko, dauz antraskoan eta gizoneskoana, adaptita ez dauz, baina dauz dauena, handen zien lan batzuk unhurtek itxi, baukeri ukitzeko, iritz. Gero hortik aparte, Dontello kalien, ba, untxe hiletardi edo, ba, topeginen goiz baten, Alkorko guztizek, arbola batzuk aputuen dire, Alkorko guztizek, hori galbanizaue izen da, barrio askokoa ez, baina euren servizioa itxen izen dabe, dana guztu guesan. Da, bueno, montxe, datorren aztien edo lan dire, azteko arbola berrezik imini, eta Alkorkeek, hori bekoak, egin. Da, bueno, ba, momentuz, aurrekontue, amendik ile betera edo, ja, seguramente, egongo da badaun artien aztertzeko, baina bide batez, bakeldi ezkauz, eta martxan ba horre lanak egiten. Bueno, ba, beste kalderarik ez badau, ba... Inaugurazioa egiten badugu, deitzuki atzue, errenterizekoa, eta ostan ziren, ba... Datorren osoko bilkura arte, baina horretzik ikusko gara. Thank you.